EITB maratoiaren egunik garrantzitsuena da gaur, eta guk maratoiarekin bat egingo dugu. Afagi, Gipuzkoako senitartekoen, lagunen eta Alzheimerra edo beste dementziaren bat duten pertsonen elkarteko lehendakari ordea gonbidatu dugu kozinatzera. Orain dela ia 3 urte Begoña Rodríguezi senarra hil zitzaion Alzheimerrak jota. Gaixotasunaren gaineko bere bizipenak kontatuko dizkigu Begoñak gaurko errezeta egiten dugun bitartean. Alzheimer gaitza duten pertsonen senitartekoi, lagunei eta ingurukoei afagik ematen dien laguntzari buruz ere hitz egingo dugu. Adi lagunak, prest gaude, saioa hasteko. Bai! Kaixo lagunok, eguerdion, eta Begoña Rodríguez, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Oso ondo? Ederki, bueno, hementxe gaude, gaur badakizue ETB maratoian eguna handia dela, eta gure kinua nahi diogin, eta hemen gaude Begoñakin, zuk Alzheimerra gertu-gertuti bizi izan dezu, ezta? Bai, zenarra edukin nuen 10 urte, gaxorik, 66 urtekin, hasi izan, eta 76kin hiltzen. Bueno, gaur ibiliko gea ber, zemuz eta nola bizi izan dezun hori dana, eta beste gainuntzeko laguntzeko, eta elkarrekin ingo deu txerriu kondua, garagardo saltzakin, eta txukrutarekin ebai. Ados? Oso no. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Begoña garatuko izut ikuste zuzen bat osagai da gaun gainean, eta nondin noa ibiliko gehan, bale? Hemen da gau txerriu kondua, eta ingo dugu hemen lapikun pixka gorritu ostian barazkik botako ditugu, barazkik ebai gorrituko ditugu, botako diogu hemen dakau tomilua, salda, ardo txurila, eta itxingo dugu, eta egosten jarriko dugu pixkat. Gero ateako dugu, iragatziko dugu, saltza erabiliko dugu beste elaborazio txiki batzuk iteko, eta sartuko dugu kondua gero labian, azkenengo ikutu emateko, azala pixka kurruskari gelditzeko, bale? Bale, gero inbiar deuna dare bai, garagardo saltza. Eta hemen, dazkau tipulatxak, gorrituko ditugula gorinetan, gero botako jogu zagarra, erresil zagarra eta azukre beltza, segituko dugu gorritzen, eta ondoren botako dugu garagardua. Garagardua pixka murrizteanean, botako dugu salsa inglesa, siapia, ketchupa, eta baita ere botako dugu estilla. Eta pixkat ola lodian zebalin badau, erabiliko dugu salda pixkat lasaitzeko, bai pixkat ligeritu gelditzeko. Eta gero hemen dakau, txukruta iteko, behitu, ingo deuna da. Tipulina gorritu lapikuan, botako ditugu irugilarra lauki txikitan inda, eta horrea botako dugu asa pusketetan ebai. Hoi saltatuko dugu, eta jarriko dugu gero hemen dakau. Ginebra, dakau ardo txurila, dakau hemen erromerua eta eskaia lehorra, eta hauexek dira ipuru lehorrak. Dala, enebro. Gaur egun bakizu gintonikan da botatzen hemek. Bai, botako ditugu, eta dana buelta, eta prestutziko. Eta hemen txingo duguna da, patata, gurina, esne eta esne gainakin, pure patata pixka laguntzeko hori bai, bale? Oso, no? Ordin zangoa pure patata, txukruta, saltza garagarduana eta kodilua. Ados? Oso, no? Bueno, seguru zukalden ondo ibiltze zehala, ez da? Bueno, edo zinetxeko andre bezala. Bikain orduan, ezin jobe. Bueno, nik hau segarrikoet martxan, eta zuk lagunduko jazu, betu, tipulatxa hauek ere bai, inbierditugu lauki txikitan, zuritu eta lauki txikitan, da gurinetan jarriko ditugu gorritzen, bale? Hemen jarriko izut, eta nik honexekin hasiko naiz. Bueno, hemen jarriko dugu martxan, eta bueno, aldi berian, Begoña, kontatu behar diguzu pixkanaka, aber nola izan dan zuen historia. Esperientzia, bai. Bai, esperientzia. Bueno, esango izut, ja asko zelenago aurkitzen genuen Martin gauza raroak egiten, memoria galdu baino lehenoin zuen joera aldaketa. Bea etzan, iten zituen gauzak oso raro. Izaera aldatu zitzaion. Izaera, bai.
Eta, bueno, gero hasi zain ja memoriakin ta hori. Baina gertatzen zen behak etzuela nahi jun medikura. Behak esaten zuen oso ondo zegoela. Ja, beha ondo aurkitze zan, Eta baina behai ez kanpokoak zitzaion nabarmentzen zenuten zerbait. Eta hori belik ginen. Eta behin gertatu zitzaion, bitxikeri bat. Juntzan alaban etxea, biloba, genituen orduan, eta neska orduan izango zuen, 7-8 urte, eta nahi zion erakutsi karteta, txintxon edo, behai gustatzen zaion askota. Etorri zitzaidan, ez dakiz ze gertatzen nahi zait. Zeren, nahi nion erakutsi txintxonen jolasten, eta txurian geratu naiz ez dakit jolasten, hastu intzait, Etzan kapasa. eta orduan esan nion, eta ez altzai irutzen ja, momentua dala medikua jun eta hor emango dizute vitaminak eta mineralak eta olako gauzak laguntzeko. Bueno, ja orduan ja esan duen, bale, jungo gea. Beriala, medikoak bialdutzigun neurologora, eta beriala zioten probak egin, eta baiet, zeukala gaixotasun neurodegeneratiboa, segurazki Alzheimer zela, eta ja martzan jarri ginen. Eta adibidez, zu esan dezu 76 urtekin hau gertatu zen, no? Abizena izen da abizen jarri zioen gaixotaz nahi. Baina zenbat denbora lehena otioia hasi zinean jagola gauzak zuk nabarmentzen? Ni momentu hartan pensatzen nuen urte bat edo bi. Baina gero, hasi gehan, zer bat ikerketan ere ibili naiz neurologokin eta hori, eta hor saiatu egiten ginean, eta lehenago, eta egia esateko, igual 10 urte baino, lehenago, bazitun gauzak, raruak. Osea, etziala igual egunak edo nazte zala, o fetxeak edo... Bai, edo konversazio bat euki, normala, eta arratzaldian era bat astu. Ja, eta zu, astu inzaio, eta zire normal ikustea, ez da? Baina, ja, zuk ja zeozei iertze zen nion orduan. Ez nion ikusten oso grabe zala gauza edo ez nuen nahi. Ja, baita ere. Baina, ez dakit. Eta... Zesan diezu barkatu, lauetan? Edo erditik? Lauki txikitan, bai. Vale. Bai. Horra ziren problemaz, eren begi gustatzen ziren asko, mendira jun, eta bakarrik asko gainean, eta esan behai, ala ere jarraitzen zuen behak etzuela zer, ikusten genuen konturatzen zala, zenbait detailetan, baino netzuen jakin nahi. Netzuen jakin nahi, zaiatu ginean ere, esaten edo hitz egin hori buruz ez zuen nahi behak. Ja, eta zer sentitzen zenuten, igual beldurra o beak edo zuek, bai. Beak beldurra, bai. Zeren izan zuen beste gauza bat, osea, problema bat, utzi zuen jaten, ematen zuen estomago gaitza bat izango zela, eta azkenian begiratu zuten dena ez zuen ezer, eta profesional batekin hitz egin, eta harrei bai esan zion. Bat zeukala susmoa gertatzen nahi zizaion, eta bildurra zeukala. Osea, berez konturatzen zen, baina ez zuen ezer hitz egin nahi hori buruz. Eta, horra zizan aventura, mendira jun, lokalizadore bat GPS erosigan nion, lagun batekin egun bat, beste lagun batekin beste egun bat, gutxi gora bera zeaten, baina bakizu zer dan gaixotasun hau? Ia egunero, o hilabetero, astebetero, gauza berritzen dira. Osea, problema berritzen dira. Eta gehitzen, ez da? Gehitzen. Eta hau soluzionatzen dugu modu hontan, baina beriala azten da beste zerbait. Osea, eta, izan zen, pentsatu behar da, 76 urtekin eta segon fakultate guztiakin, izan zen oso gogorra. Eta behazikoan 76, baina nik 60. Zuk 60, claro, que gazte zinauden. Izan zen losa bat. Eta, nire hasieran esaten dezu, hain badakigu, zenekin jokatu, badakigu zea, eta baina ez.
nere burua ez zuen onartzen. Zuk ere ez. Ez. Nik baneki ere, osea, nintzen konstiente. Baina onartu beste gauza bat da. Ja. Eta hori izan zen oso gogorra. Eta adibidez, hasieran hortan, zuk ikusi zenionean umore aldaketak eta ze umore aldaketan mota izatezian? Osea, igual azerrera zio, pixkat bipolarrak iten dia, ze motatako? Ez, osea, bipolarra ez da ere, baino azarretzen zen motibori gabe. Motibori gabe. Eta beriala pasa, baino ez dakit, mila gauza ziren. Edo oiturak aldatu, behar zeukan oitura batzuk eta bapatian beste zerbaitin behar zula. Dakit nola esan, baino gauzak nabarikoa die. Eta bueno, eta hori dana pasatagio zuei ja gaixotasuna esate izuenean esan dezun bezala izen da bizena jartzen nien, pixkat lasaitasuna etortzea, o pixkat ja badakizu nola kudeatu edo... Hori da, lasaitasuna hartu nuen, baino beriala konturatzen itzan oso gaizki pasatzen nahi nitzala, zeren aberinik aurrein nion, gaixotasunai aurrein nion beriala, eta zen alabak ere. Eta, bueno, pues a ber, nola soluzionatu hau, nola konpondu beste hori. Baina gauza rarua da, porque buruan, nere buruak ez zuen onartzen. Eta hori zan oso zaila. Ja. Eta orduan, hasi nintzen elkartean, enteratu nintzen, nun posible nuen laguntza eskatu eta, horre mantzi betziaten niri, zea, baliabideak edo, ondo eramateko gaza. Porque norbea bakarrikan askotan ez da kapaz, ez dezu inoiz eukiolako iketxian, da zehose berrila da, eta berrila danean, bai, eta gainean, bizi duena eta zikasi behar da, ez da? Eta gainean oso gaztia zela, eta ez ginakin hori urte beteko izan diteke edo 20 urteko. Eta nola jungo dan, eta nola ez dan jungo. Hori niri elkartean erakutsi ziaten. Ze elkarte? Afagi. Afagi elkartea. Afagi elkartea jasotzen dula gaixoen familiak, lagunak, eta baita ere gaixoe behar. Zer noain daude asko, gazte xamarra azaltzen nahi dira, gaixotasun honekin, eta beraiek ere konturatzen dira eta nahi dute laguntza. Osea, beraiek ere sartzen dira. Eta Afabi hau zer da, bakarrik Alzheimerrentzako edo beste gaixotasun mot? Beste dementzia batentzat ere. Dementzientzako. Dementzia guztietako. Vale, ados. Alzheimer eta beste dementzia. Orduan usten dezu garrantzitsua dela, olako lekuta jun, da, osea, zuri asko lagundu zizun. Nik aholku eman barbadet, hasi eskeostikan jutia. Herriko gizarte zerbitzuta eta azagira. Nik azagiri, zorriot, vamos. Ez que horre ikasi nuen, nik, beraman Martin, eraman nere arazoak, baita ere nere burua zaintzea, hori oso importantia da, talde bat eusten dugu oso horrek. Zu ez bazaude indartxu, azkenian ezin dezu lagundu, ez da? Lagundu, hori da. Eta behan, nintzen bere referente, gainean hartu zian, hola, beha inkonstiente, baina beha hartu zian referente bezala neri, baina, como una lapa, ez? Bai. Bueno, basekin zenei heldu bintzat, ez da? Ez dakit, baina, bai, ni inoiz ez jarri aurka eta gauza horiek, bakarrik ez zuela entzun nahi. Nik esaten behar nion, ez dakit Martin, eske hau ezin izango ez egin, eta hori ez zitzaion gustatzen, baina ez, agresibotan erekin ez da inoiz jarri, Ez da? Ez. Eta, hori bilizan, bere... Bota honea, oie. Bai. Eta horri bilizan, eta zenbat urte izan zen, 10 urte bilizan terror aurratatzea, ez da? Gero, 5. urtetik aurrea, asuntua zerilloago jarri zan. Ez da? Bai, hasieran eramangarriago da, baina gero komplikatzen azte historia, ez da? Bai, hasi zan, ja, medikazioak etzion bat ere lasaitzen eta ezer, eta azkenian residentzian sartu behar izan dago. Eta hori ere bai pausu gogorra izan behar du familian. Ez que gogorrak dian, pauso hile guziak. Ematen du, baina etxetik atea bihar dezunean. Eguneko zentroa ere, ondu zan 2 urte, hori ere da oso gogorra. Ematen du, engainatzen nahi diozula, ez dakizar.
denak dia, bea oso gustora juten zan, Horrekat gainean bitxikeri bat kontatzeko, porque bea juten zan eta bai, lanea, beak esaten zuen lanea juten zala. Eta gero iritsi zan momento bat, bueno, pues okerrago zijoan eta hitz egin genuen arduradunekin eta baietz baita ere eramateko asteburuan, osea, Ja, azteletik igandea. Eta orduan bai, azarretu zan. Osea, nola da hori? Betidanik indegu lana. Larun bat eta igandia bai lanea. Eta oain larun bat eta igandian lanea, eta gainetik ez diatela pagatzen. Usutru gaina. Osea, aber zer dan hori? Bea etzegola konforme. Bueno, lagunon batak agutarrek esan zion, nahi Martin. Etxe enteratu indikan ez dizu esan baino begira, pagatzen dizute. Lanea juten zinen bezala, fabrikara, konta korrienten jartzen zizuten dirua, eta hemen ere, jartzen, Claro, beha etxioen ematen metalikokin, ez da? konta korrienten jartzen dizute dirua, eta niri begira eta bai? Bai, ez dugu hitz egin, baino bai. Bueno, orduan, baino... Orduan jarraituko lan egiten. Larun bat eta igandien iruditzen zait. Gogorra. Bueno, Begoña, egile esan eharra bizitakoa zea, eta mintzat ikustea aurre indio zula, Bai, hori Earki beti. asko. Bueno, hemen egia, beti. gure kodillo martxan jarri deu, ikusezu, osagaia guztiak junez Bai. botatzen, itxi deu, Bai. eta hemen guen negozio bat eman dugu, bakizue, ukondua egozita etortzela, baina gu xamurra utzi nahi dugu, bale? Bai. Bueno, hemen ikusi zuen ja ateatela gure lapikotikan ukondua. Ingo jo, saltza pixka bota ez lehortzeko, baino azala botako dio, o azala nik salda, eta ingo duguna da labian sartu, bale? Pixka eta azala kurruskari bezala galditzeko, eta azkenengo ikutu emateko. Errepuntxua beti ondo datertzea, ez da? Hola, kurruz pixkar eta... Hola, xe, ni uste eta 15 minutu egongo ala bertan, bale? Eta jarraitu gero, hemen da gauza alda, gero esan detena bihar badeu bai garagardoi botatzeko, eta hemen fideotxo batzu botata hau iragatzita sopa batiteko, bikaina izango zan baita ere. Baina, bueno, jarraituko den ni garagardo saltzakin, txukruta martxan jarri, eta zu lagundu gara zu patatak ere gosten jarri behar ditut, bale? Eta hoi zuritzeko, labanakin o zurigailuakin moldatuko zea. Berdintzait. Bueno, bani pilak emango eskizut, eta zuk, hemen txedakat, eta zu nahi desunakin moldatu, bale? Ingoitugu zuritu, eta arskarro eta errexago egosteko, geho, Hautzi. kaskautu ingoitugu, bai, hoi zonda. Horrela, ur pixkat, hemen jarriko du martxan. Bueno, eta badakizue gaur, EITB maratoian eguna dala, eta Alzheimer gaitzaren ikerketa bultzatzen aigeala, eta hemen askazue telefonuak, eta bizuma, eta bar ekarpenak iteko. Osea, ekin eta zuen laguntza bihar deudanok, Ez alda ala? Bai, hoxe. Ala da, ez da? Bueno, eta gu sukaldatzen jarraituko dugu. Bueno, hemen ura jarriet martxan, gatza pixka dute bai botako jot, patatak sosito ez gelditzeko, baina pixka bagarri botako jot. Bai. Gero pureiten deunean pixka gehiago bihar bau, botako dio. Bale, hemen jarriko dut, horrela xe. Bueno, eta leheno kontatu ezu, afagiko elkartian ibiltze zehala buru berari, eta gainea elkarteko lehendakari ordea zea. Bai, hoxe, aldegun egiten dugu. Eta, bueno, nire lana da gestiokoa. Nik bai, gestionatzen. Gauza asko daude, zeren representatu ere inber zaie, gaixoei, eta familiai, eta, bueno, mila gauza. Oain zehazteko, pues ez dakit, baina mila gauzak. Mila gauza, baina adibidez gutxi gora, ze gauza prestatzen dituzue, edo nola moldatzen dituzue? Bai, antolatu behar dia adibidez, daude psikosimulazio kognitibako tailerrak. Psikosimulazioa, zer nahi? Estimulazioko tailer batzuk gaixoentzat. Gaixoak, baina lehenengo fasetan daude nahi. Vale, ados. Pues hortan dakagu 16 tailerrak Gipuzko osoan, bakoitzian 10 personakin. Vale. Eta zer daude, herri desberdinetan kokatuta? Bai, Donostian daude 5 tailerra, baina baita ere dakagu Arrenderin, Irunen, Tolosan, Ordizin, Arrasaten, eta ez duko zait daten bat, baina, bueno. Danak esan ditugu, danak esan ditugu. Eta, bueno, pues hori dena, claro, hori dena lan asko maten du. Eta zenba pertsona zaudete hor lan antolatzen eta
Bueno, direktiban gaude, osea, gestioko juntan gaude 10 bat. 10 bat. Gero daude Oie, kaskatu mesedez. Bai. Eta 10 bat zaudete, eta gero, bueno, gero zentru guztitan, jende mordo bat, eta... Bai, gero, egiten da ere, atención psikosozial deitzen dieguna, Bai. familiai eta lagunai nahi zatezkeo. Oso garrantzitsua izangoa, bai, gaixua, baina bai, familiko kide guztik laguntza behar izaten du, ezta? Bai. Gainean informazio guztia ematen zaie, ze medioa dauden, eta laguntza psikologika dela oso, osea. Zer berri izateu gehiena familiak, ze laguntza izatea beharrezkoena? Nik esango izut, primera persona esaten den Vale, bezala. zure Ni behar kasua. nuen baliabideak nire zenarra ondoro tratatzeko, behar dan bezala tratatzeko, Ja. Zukanka esartzeko edo, ezta? hori da, eta nola bizi, eta batez ere nola zaindu. Ja. Oso importantia da zaintzaileen zaintza. Vale. Oso. Baina hori da, adibidez, altzaien zaintza, zuk nola zaindu bea ondo bizializateko. Eta zuk zuriak zuko hobeto eramateko, zenek laguntza izu. Hori da. Pues hor sartzen da laguntza. sartzen da. Hori da. Niretzat sartu zen hor afagi. Afagin lortu Bai. zen duen laguntza hori, ezta? Hori da. Eta zerrek lagundu zizun gehiena. Igual, topatzia jendea zure arazo antzekoekin, eta edo... Gutxiena, niretzat laguntza handiena izan zen psikologan eskutik. Gero beste Bai, batzuetan zu lasai ez dakit. botatzeko zure gauzak, eta norbaitek kontatu, eta beak laguntzeko, ezta? Hori da. Badago talde hon bat ere de ayuda mutua, baina gehien bat da hori atenditzen deguna. Gero, claro, esan behar da, zifrak dira izugarriak. Zifrak, Gipuzkoan daude 2000 eta gehiago gaixoak. 2000 eta gehiago gaixo daude. Baina konta, Eta hori, Bakoi- izen da bizen jarri dioenak. Ez daudenak ebai, ez hori da? da. Asko, diagnostikatu gabe daude. Ja. Gero kontatu behar da ere, gaixo bakoitzen, pues lau zenide. Bat da, zaintzale nagusiena. Baina inguruan, kontatu diteke, sufritzen ari diala, pues gutxi gora bera lau zenide. Bai. Eta 3 belaunaldi. Ja. Osa, gurasoa, semiak eta baita ere bilobak. Bilobak. Nik uste dut lan asko dago laiteko hor, eta bueno, hortan saiatzen geha. Eta hori guztia, adibidez, familikoek zu esan dezun bezala, familiko askok eramaten du gainean, eta Bai. zuk nola esango zenion laguntzeko jendiai nola eraman bihar dan, edo nola moldatu bihar dian. Bueno, pazientzia hasieratik, baino, por ejemplo, gaixo batek ezin diozu kontraeraman. Ja. Suabizatu, oza, ez da baidatu eta ezer, oza, ez dizu eramaten inoa. Zaten Suabizatu eta Baiezkoa esan, da moldatu, eta beste leku batetik eraman. Ja. Osea, elkarrizketa, eta nola esango nizuke, pues, bea konturatu gabe, gero, esaten diosuna, askotan engainatu egiten diatzu, porque esaten diosuna, handikan ordu erdira estu intzaio. Osea, que konforme gelditzen bada, bueno, ez, oain ezin dugu egin, baina hemendikoan ordu betea, egingo dugu. Egungo dut, eta dut ja, Juniten zaio, osea, eta mila gauzak. hori kudeatzeko adibidez desberdina izango da oso desberdina, eta une oro ikasten junbiartzea, zegatikan une oro fase desberdinetan daude, ez desberdinetan da? sartzen dira, ez? Gero da hitz egiteko modua, normalki hitz egin behar zaie begita begiratzen, eta oso labur. Ez dizinti oso esan fraseak ola komplikatuak, Ja. baizik eta oso laburrak. Osa, arira, ez da? Arira, eta begita begiratzen, zeren eragina gehiago egiten dile zera. Gertutasuna hori sentitzia edo... Gertutasuna eta lenguaje korporal esaten dela. Vale, Osea, vale. keinoak igual eta abitzek hori espresioa Sí. gorputzekoak eta gehiago Ikusten harrapatzeitu ez, hori da. zuek hau botatzen Eta baino. nervioso jartzen dira, eta frustratu egiten dira, eta ez dezu eramaten inoa, hola. Vale, bota hemen patatatxo hauek. Bai.
Vale. Eta fase horietan zein izan zen zuretzako edo gogorrena edo zaiena eramateko? Bueno, lehenengo zaiena onartzea, hori bai. Eta gero, claro, erabakiak hartzen desunean. Erabaki denak dia gogorrak. Inkluso eguneko zentroa ere, ematen du ezetz, baina... Honena da, baina gogorra da. Gogorra da, bai. Eta gero, claro, pues, residenzian sartzea. Hor gertatzen da, aldez aurretik ere pixka balan egin genuen guk itxian, seme-alabakin. Pues bakinakin, egunon batien iritsiko zala, pues eguneko zentroa eraman behar zala, baina hori pentsatzen dezu hasieran, eta orduan ematen du impensable. Ja, noiz iritsiko ala ez dakizu, no? Ez, eta pentsatzen, pues igual residentzi batea jun beharko du, ez dakigu noiz, baina auskalo, igual, orduan lantzen badezu pixka bat, ze izango dan, nola dijoan gaixotasuna, nola ikusten dezuzu benetan, ez pentsatu nahi dezuna bizik eta dagoena. Benetan dagoena. Bai, realista baldin mazea, pues, bueno, ez da hain gogorra, baina bai, hola, betirako etxetik atera, pues da, pues hori. Gero, sortzen dira beste sentimentuak, ere, bazaude oso ondo preparatua, errudun sentimentuak. Ja. Zu gure bai erruduna sentitu izan zea? Oso gutxitan. Oso gutxitan. Eta adibidez, esan deuna hori, momentu gogorroiek iristen dianean, gaixotasuna oso luzea izaten da, baina zuentzako igual gaixotasunan barruan da honan oso azkar iristen dia gauza berriak, ez da? Bai. Bai, zeren da erabateko, zera bat, erosiko bat, osea, erabat dakazu gauza berriak konpontzeko edo bideratzeko edo... Ja, igual kanpotikan ikusten dia ez dala, osea, beitu guain, eraman dio zentro, guain, zila batian dago guain, baina zilatikan zentroa ere pasu asko daude, pasu txiki asko daude, ez da? Bai, gero dago ingurua ere, nik uste dut ikasi beharren duket denak. Nola da gaixotasuna eta nola tratatu. Herri txiki batian, arkitu dezazu, bueno, denak ezaguna gea, ez da? Bai. Eta aurkitu dezakezu, pues... Ez dezu esan begoña nungoa zea, a ver. Ni pasaido nekoa. Pasaikoa, vale, ados. Eta komentarioak, pues nola ez dezu usten pastigatzea bakarrik ikusten. Ez dakit, protegitzen dezu gehiagi, ez? Oso babestua. Eta, Marti, beste barkatu baino, ja eman digu bi susto. Claro. Eta ez teun nahi beste ba. Eta ja, se acabó, ez dakat nigo guakola desagertu eta nun bilatu eta gauzaiek, ez. Leno komentatu ezuna, ez da, GPS jarri zenioten nian, da jute zanian, ze tres kantadidez, anekdota bezala, ze gauza gertatu izan zaizkion. Bai, bueno, behin batian juntzan, pues beti zeukan ohitura aldameneko tabernara egunero juten zan kafe hartza. Eta ara juntzan, hotza egiten zuen, eta bere jertziakin, normal. Olin, orduta piko, orduta erdi, eta etzala saltzen. Eta okurritu zitzaidan, pues ikusi nun telefono eramana zeukala. Eta deitu nion, eta erantzun zian, eta, olin, esplikatzeko nuntzegon. Beharrik, errenderiko inguruak eta mendilean ezagutzen nuela. Bestela, esplikatzen zuen, baino kostazitzaion eta kostazitzaidan eri ulertzea, baino bakizun nontzegon, han kanposantu inguruan. Eta orduan momentu apuruak eta kistonak, ez da? Eta gero, nik kotxe hartu, digo, itxo noentxe bertan nua. Ez etorri, bai, ni enkargo batzukin behar ditut eta kotxen, jungo naiz bila. Eta, bueno, pues esan nion, pues egon hor, eta dago kanposantua zagon, atian, bale, etzuela aurkitzen, eta gero deika, bide guzilani, deika telefono esateko etzuela aurkitzen, baina etzekien, baliteke telefono alderantziz hartu zula, eta etzian entzuten. Nik ez dakiz. Ez dakizu. Abiaduran iritsi nintzen, antzegon, bere jertziakin, kristo notza zegon, baina beretzat, normale, Beretzako etzan arazoik ezer gertatu, ez da? Etzan. Gu harritze geha, zergatikan, ez da? Beste batian, Donostiko lagun batekin juntzan mendira, eta bueltan, usten zuen beak autobusean bertan. Segin zuen errenderien jetxi. Eta jetxi, eta bazekin errenderin zegola, eta etzekila tegitu ziren telefonoz. Orduan, ja gutxi faltazitzaion, baina orduan manejatzen zuen telefono. Bueno, pues,
deitu zian esan ez, errenderin zegoela, eta etzeki lan horak onetzea zein bertzun. Nun zaude, pues, hemen dago ez dakiz ez dakiz, gelditu hor, eta ez muitu, Eta hori adibidez guantxa izena kontatzen, ze fasetan zon, zenbat denbora ja bazen egiten Alzheimerra zeukala, zenbat urtez gabe, 76 izan dezu, 2 urtetara. 2 urteta, bai. Eta junitzanian esan zian, jazta, bueltatu zait, badakin nun nagon eta dena. Eta gero esan zian, ez dakiz gati gertatu zaiten hori, eta berriz ere hasi nintzen, bueno, Martin, badakizu, ez esan ezer, nik ez dakatela ezer. Osa, mortu zian. Claro. Orduan behar kostiente zan eba, eta... Orduan esan genon, ja ez da, dijo bakarrik inoa. Inoa. Eta momentu horiek ere bai, bueno, desiditzezu ia gertatzen danian gauzak, ez da? Gizakiakola izatega, ja, oztopo bat hartzen deunean, guain... Eta hori, mediko lagun batek, medikoa zela esan zian, ernearekin, kartzen dute bidea eta ez dakite gelditu, Claro. Osa, iruditzen zaizu zuri baiet, badaki lan ondabilen, eta alako batian... Guri gertatzen zaigun olako ere bai, nire amuna ere bai, Alzheimerrakin hiltzan, Maria Luisa, nire ama, eta beha astegunetan izeko Romerokin eotezan, pasotarrak, han bizizan behaiek, bizizan zuen barrotikan amunana, eta gure baserria igandero etortzezan. Eta osaba Josetxo gartzezun, lagatzezun, eta hasieran ondo, baina ja momentu batetik aurrera ja bete azerre, zuek gaizki zaintzen dia zue, hemen baserren ez dia zue, jaten ematen, ez dakiz, eta igezit esan baserretik ane bai. Igezit, eta egon berginean atento, esatik, nun da amuna, no? Eta venga, errepiden bera, kotxen da bere bila. Eta hori, izan zan bai garai bat ni ustetik ja garai gogorrenetakoa izatea, hori ja gio ja oso gogorra izatea, porque ja galdu iten dezu amona eta hor jarraitzeu, baina momentu horiek gero parriakin eta irrifartxu kontatzitugu gauza, baina momentuan... Baina momentuak oso zerilloak dira. Oso zerilloak, esaten dezuna, esaten deuna, ez da emateu, gio eta gainak gizarteak gio eta sartu dao, baina gizarteak ez daki benetan barruan pasatzen danian etxian zer nolako historia. Eta ez dakite nola tratatu kalian ere. Edo, hasten dia, zer modu zaude behin batean esan zian. Nik ez dakiz gertatzen zaion alako batek, persona batek esan zian. Eta ze bata, lehen etxia kasorik egiten, eta hain dago ikuste bakoitzien, Martin, ze mu zaude? Digo, bueno, pues, utzi, total, tonto xamar da, eta utzi oso, oza, takit. Claro, jende galdetzeko aberse muzdi joan, baino, tratatzen zaie miai bezala. Ja, eta hori, badago esaera bat, es que se vuelven como niños, ez dia umiak. Claro. Ez dia umiak, tratatu behar zaie normal. Normal bezala. Normal da zunian bizitzeko. Hori da, eta ikusten badezu, porai, buruaz ez duzula erantzuten ondo eta zuk lasai hartu. Vale, pues vale, pues segitu bere tonuan. Claro. Arira segita, venga, danak aurrea. Hori da. Bueno, Begoña, bagoa txirrik itxarrak aurreaka, Bai. Beitu hemen, garagardo saltza martxan, patatake bai, beitu txukrute iteko, inbiar deuna da, beitu bia esalak enduko eskiot, pare bat. Eta ingo jasuna da hemendikanola moztu, Juliana finean, eta ingo deuna da, bertara bota, salteatu, eta ja hor bai botako dola ginebra, ardo txurila, espeziek eta gainuntzekuak. Bueno, eta esan dezun bezala, jendeak ume bezala tratatzen diola, eta zuzten dezure bai, bueno, ikerketa haue guztiekin eta holare bai, kaleko jendiei pixka gehiago ezi hartzaiola historia hauedanako beto eraman alizateko? Bai, zeren, eske hori da pandemia bat bezala, gero eta gehiago dago. Eta aurrerapenak badaude, atatzen dira, baino oso argi omaindikan ez dago ezer. Eta orduan nik uste dut denak ikasi behar genukela pixka bat hurbil baldima zaude behintzat ez usteko alde batea, porque beste postura da hori, alde batea utzi, incluso lagunak, Alde batea utzi, eta venga, nire bizitza jarretuko eta... Hori da, eta nik uste dut, hobeto ezagutuz, pues, dakit, aurreratuko genduke asko. Eta adibidez, zuk ikus, ni uste nahiko horrela, Begoña, bai. Ni uste, eta azkenengo
urtetan zuk ikusi aldezu aurrerapenak eman dianako zeintzuk izan dian edo... Ez gehiegi. Ez da erresa. Ikerketa egiten da, baina ez da bat ere erresa. Oain ematen du badagola pare bat medikazioa, baina proiektuan. Ja. Eta probak eta hori dena tardatzen dute urte batzuk. Ja, eta hori da, eta proba egin behar dira, eta jendeak egin behar da, eta berze gertatzen da. Claro. Eta adibidez induen medikazio honekin zer murrizten du edo, zer lortu izan du? Batez ere daude, oin estudiotan eta horrela daudenak, daude sendatzeko, baizik eta mantentzeko hasierako nivelak. Osa, gauden lekuan hortikan ez jutea okerrea, ezta? Hori da. Eta aurreratuko litzake asko horrekin, pentsazazu, 75 urtekin hasi adibidez persona bat, eta 5 urte lusatzen badiozu lehenengo fase hori, bere fase, 5 urte, pues estimulazioekin eta medikazioekin lusatzen bada hori, bueno, pues ja sartzen da beste zea batian, zeren eske hasi dia jendia gaixotzen ja 50 eta piko urtekin. Giota gazteago nabarmentzea daola, edo igual lehenoetzan jakiten, edo... Pixka bat denetatik, baino nik uste de gazteago azaltzen diala. Ze urtetan hasten daia gaixotasun hau garatzen? Media, igual 70. Ez dakit seguro, baino nik hor jarriko nuke zea. Hasiera, bai. Porque 70 piko urtekin ere asko hasten dira. Bai. Eta gutxiokin ere, ez gehiegi, baino... Eta nahi du esan adibidez, berandu harrapatzeunak askarro garatzen zaiola edo lehenuo ez daka zer ikusirik horrek. Bakarrik, asmatzen duten medikazio horiekin, investigazioan, pues hori, medikamentua, gelditzeko pixka bat, mantxotzeko hasiera bat. Ni esan zian behin batien mediko batek gaixotasuna azten zala hola eta bukatzen zala hemen. Asuntoa zan, hola jun, edo hola, poliki, lehenbizi lento eta gero... Claro, es que asunto da, oida, lehendabizi lento eta gero berazak, bukaera luzatzen bada, okerro, bukaera luzatzen ez da hona izango, ez da? Ez, baina, nahi, ez dakit, igual ez zuen arrazoia, baina esan zian neurologo batek. Hasiera eta bukaera punto konkreto dakate. Asuntoa da, poliki jun, lehenbizi hola eta gero hola, edo hasieratik jun, beraka eta gero iraundu asko. Guri izan zan, pues erdibidian. Bai, erdibidian. Bueno, ikusi zu hemen, asala eta pixkat indio. Bueno, igual ez da inkurruskari gelditu esala, baina pixkat bai, nahi honun hola atea, lehorratea baino. Orduan, atea deu, bere denbora egon da, ikusi zu salda eta nola gehatu duan, eta guain inbiar deu, pure patata martxan, bintu hau zeitxura hartu dune. Zagarrak eta. Hemen, gure gaina hemen usai batzu botatzitu honek, estilla eta salsa inglesa eta, eharrain dugu hemen bai. Bueno, honek, hau igual hau betu iteko, igual tapita jarri berko nion, eta igual ingoet mointu txiki bat emango jot horrela. Vale. Ez que tapa ez bai jartzen, kosta ingo zaio, tapa pixka jarriko dugu, vaporen iteko, eta gero gainuntzeko zagaia botako izkio. Horrela, hau hemen txutzikoet. Lagunduko jazu puretxo egiten? Bai. Bitu horraz pindakazu, birringailua. Hartu, hemen patata ja egosita daude. Vale. Goiara txiki bat emango izut. Eta hemen ingozuna da, betu. Ondo birrindu, baina bota jozu 3 osagai hauek, bale? Ez nia, ez negaina, eta gurina erdila nahiko. Bale? Hemen nik hau esan leheno birrindu ingoetela, baina ni uste oso itxura hona dakala, ez da begonia, hau birrintzeko holaxe ondo geldituko, ez da? Niretzat bai. Niretzat bai, horrela utziko dugu. Botako jot igual nola pixka lehortzen nahi dan, esan deun bezala, salda pixka botako diot. Eta bueno, begonia, gaur egun, zu, zemu zabiltza, zemu zaude? Ondo. Dana gain dituta ja? Bai. Bai, gelditu ginen. Iepala, kontuz. Gelditu ginen oso lasai. Zeren, eman genion zaintzak, eman genion maitasuna, dena.
Osea, que... Bihartzuna, eta horregatik Bai, behartzuna, eta orduan nondik gelditu joan. ginen oso... Hau hemen jota, eroitzen. Bale, listo, horrelaxe. Orduan bale. Bai. Bueno, eta emango zute bai gatza, eta piperra, eta eman dizu goiaratxo bat, probatzeko, hori birrintzen zunean dana Bai, gurtukoa. bai, Ni uste bale, baietz. bale. Ni uste baietz. Bai. Bueno, orduan zuek gelditu zinaten bentsat, intzen uten, inbertzen uten, eta lasaiago gelditu zen. Bai, oso ondo. Eta Oso gaur lasai. egun, nola da zure egunak, ze egiten dezu egunerokotasunean? Nik ez dakat, ez naiz oso metodika, batzutan juten naiz elkartera, bakarrik bizi naiz, baina non naiz ditzen bakarra, Osea, hori, porque batzutan ematen du bakarrik bizi zanean, Bakarrik sentitu bihartzela, eta hori ez da horrela, ez da? ez, nire kasuan behintzat ez. Horrekaz, hiru seme alabak eta lagunak inguruan, Eta ze egiten dezu, adibidez, oso lasai gelditu ginen. Bai, oso lasai, bai. Eman Egia genuen- esan, bai, aurre hasieran gaizki, gero, baina, bueno, pasada, eta... Ja. Eta ni gelditzen naiz, Beakin Martinekin, zerrekin lehenoko Martinekin Bai, gelditzen zea. bai. Ze ona. Batzutan, pues, bitxikiri guziak gogoratzen bagea, bueno, familian ere, gogoratzen aita, olako momentu ontan zesango luke, eta olako gauzak eta farriten dugu. Ez ekea sentitzen tristek, ez dakiz zergatik, osea, bai, bere falta dago, baina nik uste dut gogoratzen gehala betikoa. Dago bere lehenengo falta, Bai. no? Eta falta hori aspaldi bukatu zan. Bukatu zan. Eta orduan hori, pues gustora. Zer musuaz horrekin, Begoña? Hemen ja platera datu inbiar deu. Bai. Gaur egun bidian da eta hemen inbiar deuna da guk, beitu, Beitu, tapakin zenba lagundu dion, momentu batian. Eta hemen moain, ginebra pixka botako jau, horrela, Ardotxui baita, pixka, nahiko. Hemen, bai, mateu. Festagiruan gaudela hemen, gintonik tartian hemen moantxe. Hau da usaila. Gio bota hemen. Belarrak. Eta hau pixka gehiago. Horrela, oso ondo, bale? Osagai guztik barruan. Huelta txiki bat eman. Tapa pixka jarriko jau. Eta plateran bilan joa. Platertxo bat aurkeztuko deu. Beitu, hementxe. Azteko eta behin. Aragi puxketa bat. Horrela moztuko deu. Bueno, eta Begoña, gaur egun, beitu hau, itxaldingo dira. Azkeneko ikutu mogo jo, topean ekan da. Vale. Gaur egun, ze gauza gustatzen zaizkizu itia? Bueno, pues... bueno, lagunak ineotea, bueno, zunekin bien haukazaz beti. Beharrezkoa, ez da? Bai. Gustatzen zait ere kantatu, eta orduan kantu jiretan. Ah, ze ona. Gustatzen zait euskal dantza, eta orduan musikoak eta daudenak, pues, asaltzen naiz. Gero... eta gustatzen zait asko lanak egitea, eskulanak, o artesaniak edo ditzen dan bezala. Ona. Eta Eta ze gauza moldatzen, ze gauza iteituzu? Denetatik. Denetatik, ze ez dezu iten, igual azkarra bukatuko dugu. Nikira, netzaizki gustatzen asko bisuteriak itea eta gauza txikila, baina bestela dekoratzen dut egurrak, muebleak txikiak, gustatzen zait Tiffany teknika itea, Ope. kristalakin. Oain iten nahi niz, bidriera batzuk bukatzen nahi niz. Eta... Gatza probatu aldezu? Bai, eta oso goxoa dago. Puntxuan dago, Bai, bale, bai, puntxuan. Oso ondo. Ez dakit, baina... Eske, probatzen de... Osa, ikusteten zeramika hoen hasi naiz pixka bat. Bai. Zerbait ikusi eta probatu iten dut beti. Gora etortzea eta probatu eta in, ezta? Bai, gustatzen bazai jarraitzen dut. Ide horrekin. Bestela, pues ba. Pues, beste gauza batea. Hori da. Egia esan bizitza honetan probatu inberdia gauzak. Bai. Zeratik poratu gabe ez da jakiten askotan, Hori da. Gustatzen zaigun edo Hori ez. da. Pues hori. Artesaniazko gauza pila bat iten daitu. Ona. Aparte, josi eta punto eta gantxillo eta dena. Baina Dana. dena bakoitza bere momentuan. Ze kastadaka zuen quintako jendiak, egia esan. Bueno, hemen ikusi zu pure patata, Bai. eta pau txaldu.
pure patata, hemen txega kodilua, txukurruta, eta hau, bitu, hain txura hona daka, hola botako jotela gainetik. Eta gaurko platera egin dugu, hemen sagarra eta garagardo saltxa bota dio pixka. Saltxa eskenean puxketetan utzi dugu, baina bueno, txukuna gelditu zaigu. Eta Begoña, indeu gaurko platera bukatu zaigu saioa. Hemen txeutziko dugu pure patata ondon aitak esatit despistatzeko eta peresilia jartzeko eta hemen txeak gaurko platera. Bitu zesamurra da hon, Bigun ja. Eta lagunak gogoratu gaur EITB maratoian eguna dala, zuen enkarpenak iteko zai gaudela, deitu, bizum, eona ezuena. Eta mi esker Begoña, gurekin izateatik, eta holako kasta eukitzeatik. Eskerrik asko. Aio laguna, arratzalduna pasa.